Ostiral gauean, genuen loikin, pentsatzen hon, zertan sartu geha. Baina, egia esan igandea txaldian, emaitza ikusitakoan. Eta kilkerrak margotu dituzte bihotzetako paretak. Nola jarri dizkigute paretak? Elurra bezala. Nola? Elurra Elurra bezala, txuri-txuriak, bai? Gurasok, ikasle oiak, atxoena manak bai. Handikan, eskolako guraso bestia herritarrak bai. Baita, irakasle etorri ziren. Aurra, zorropela, bai. Asko, pilo bat, bai. Eskerrik asko lagunik egin ez eta musu hori bat. Banatu musu-musua. Magia indue, eta gehiago pentsatu gehitxe izango. Baina egia esan, ondo pentsatzen jarrita, txisteran gogua, ilusioa eta 40 launen auzolan sartu dizkio, esan beteke magia izan dela. Gure artera txokolatea ematen du. Urtekoen partez, mila esker hau dena politia jartzen, miliziatzen guraso guztiei. Musu bat bidaliko jen! Asko gure arruela jartzegatik. Oso polita da! Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte bihotzetako paretak.
eta musu